Ataunen izan du hasiera 2009ko Euskal Herriko itzuliak 2050 txirrindulari Euskaltel Euskadik Samuel Sánchez eraman du lider modura. Kaix Deparniek Luis León Sánchez ekarri du taldeburu gizan eta Astanak Alberto Contador. Bertan dira baita ere Cadel Evans, Carlos Sastre, Juan José Cobo, Frank Eslek eta Damiano Cunego besteak beste. Nazioarteko tropeleko gizan indartsuenetariko asko batu dira beraz Euskal Herriko itzulian. Lehen etapak Ataunen izan du irteera eta helmuga guztira 152 kilometro terdi. Urkilaga, Olaberria, Itzaga, Deskarga, Udana, Atagoiti, Abaltzizketa, Gaintza eta Lazkaomendiko mendateak genditu behar izan dituzte txirrindulariek helmugara iritsi orduko. Ordubiak 20 gutxiagotan eman zaio hasiera Euskal Herriko itzuliari eta hasi bezain azkar erasora jo dute 4 gizonek. Tropelak utzi egin die alde egiten Aitor Hernández, Bingen Fernández, Jose Herrada eta Gorka Izagirreri. 4 txirrindulari hauek laster 15 kilometrorako 7 minutu eta 45 segundoko aldea ateratzen zioten tropelari. Ordugu, lasterketa ataundik atera bezain azkar eta aipaturiko 4 gizonak erasora. Euskaltel Euskadiko Aitor Hernández, Kofidiseko Bingen Fernández Bermiotarra, Contempolis Anpoko Jose Herrada eta Gorka Izagirre ziren beste biak. Laurak ondo elkar ulertuz bidea egiten joan dira, atzetik tropela lasai zetorren. Kilometro asko falta ziren eta 4 txirrindulari hauek ez zirenez arriskutsuak liderrentzat. Urkilagoko gainatik Aitor Hernández izan da lehena, Jose Herrada bigarrena eta Bingen Fernández hirugarrena. Aitor Hernándezek mendiko sailkapeneko lidergoa eskuratu nahi zuen eta egia esan Euskaltel Euskadiko txirrindulari bizkaitarrak lortu du bere helburu hori. 27. kilometroan 6 minutuko aldea zeramatzaten eta Olaberriko gainarantze jo dutenean berriz ere Aitor Hernández eta Jose Herradaren arteko lehia. Olaberriko gainatik lehena Aitor Hernández izan da, Jose Herrada bigarrena eta Gorka Izagirre hirugarrena. Tropela 5 minutu eta 50 segundo beranduago pasatu da pankartapetik. 34. kilometroan 4 minutu eta 5 segundutako aldea zen, aurreko laukoteak tropelari ateratzen ziona, eta lehen orduan 18 kilometro eta 100 metro bete dituzte aurreko 4 txirrindulari hoiek. Aitor Hernándezek lortu ditu puntuak baita be Deskargako gaina pasatzerakoan Jose Herrada eta Bingen Fernandezen aurretik pasatuz, eta Udanako gainatik berriz ere Aitor Hernández izan da azkarrena. Jose Herrada bigarren postuan, Bingen Fernández eta Gorka Izagirre atzetik. Tropela gero eta hurbilago zuten 4 txirrindulari hauek, bazekiten jakin ere ez zirela iritsiko horrela helmugara, tropelak irentsi egingo zituela, baina bidea eginez joan dira laurak. Tropelaren buruan Lanpre eta Astana jarri dira hasiera baten lanean, eta gerosiago Euskaltel Euskadiri tokatu zaio lan egitea tropelaren buru horretan. Samuel Sánchezentzat lan egin nahi izan dute Euskaltel Euskadiko txirrindulariek, naiz eta amaieran fruiturik izanez lan horrek. Lasterketak abaltzizketarantzen jo du eta tropelean gauzak askoz ere serioago jarri dira. Pixkanaka murrizten joan dira, diferentzia tartea eta mendatera heldu orduko irentsi egin ditu tropelak aurretik zeuden 4 txirrindulariak. Hor hasi da benetako borroka. Etapa eta lidergoa eskuratzeko hain zuzen ere aurtengo Euskal Herriko itzuli honetan. Albatzizketako gainatik lehena Aitor Hernández izan da. Bigarren postuan Juanjo Cobo pasatu da, Chris Holm izan da hirugarrena eta Toni Colom laugarren postuan pasada pankartapetik. 21 kilometro helmugarako eta lanerako ordua iritsi zaio Euskaltel Euskadiri. Hor ditugu, talde euskalduneko txirrindulariak jotake lanean,
Samuel Sánchez entzat, gaintzako gainatik Isasi Losade eta Aitor Hernandez pasatu dira lehen postuetan, eta lasterketak helmugarantzen jo du 10 kilometro falta ziren Lazkao mendira igo behar zuten txirrindulariek, gero jetxi eta helmugara iristeko. Samuel Sánchez aurrean uzten saiatu dira Euskaltel Euskadiko txirrindulari guztiak, baina gaurkoan alperrik izan da. Aurrean ziren txirrindularien artean favoritoetariko 2 falta ziren Kobo eta Luis León Sánchez. Lazkao mendiko pankartapetik 2 txirrindulari pasa dira 8 segundoko aldearekin, Damiano Cunego eta Toni Colom. Jetxieran lehenengo Samuel Sánchezek harrapatu ditu eta geroxeago gainontzeko favorito guztiak. Ez da baina akordiorik izan, beraien artean, inork ez zuen lanik egin nahi, eta horretaz baliatuz atzetik zetorren beste talde txiki batek harrapatu egin ditu lasterketa buruan ziren 8 txirrindulariak. Bigarren talde horretan zetorren besteak beste Luis León Sánchez, Kais d'Epargne taldeko txirrindulariak ez du oparia alperrik galdu. Esprinera erabaki da beraz Ataungo etapa eta bertan azkarrena Luis León Sánchez izan da. Samuel Sánchez eta Jerome Pinoren aurretik helmugaratu da Murtziako txirrindularia. Erraz irabazi du Kais d'Epargneko liderrak Ataungo helmugan. Opari polita eginez bere taldeari. Etapa garaipena eta lidergoa hain zuzen ere. Ezin zaio ez, hasiera hobea eman Euskal Herriko itzuli bati. 3 ordu 28 minutu eta 43 segundo behar izan ditu Luis León Sánchezek besoak altzatzeko Ataungo helmugan. Samuel Sánchez izan da bigarrena denbora berarekin, Jerome Pino 3. postuan sailkatu da, Christian Gness 4. eta Alexander Kolovnev 5. izan da. Y bueno, los compañeros nunca me han dejado solo, han confiado en mí, hemos dejado a Purito por delante y mira, gracias a los compañeros pues se ha podido conseguir esta bonita victoria que para mí y para el equipo es algo grandioso, ¿no? Luis León Sánchez da liderra, Samuel Sánchez denbora berean dago 2. postuan, Pino 3. Gness 4. eta Kolovnev 5. Mendiko sailkapenari dagokionez, Aitor Hernandez 25 puntu ditu, Erradak 12 eta Damiano Cunegok 6. Gorka Izagirre tarteko helmuetan liderra da, Bingen Fernandez eta Manuel Moriren aurretik. Puntukako sailkapenean Luis León Sánchez da liderra 25 punturekin, Samuel Sánchez, Pino, Gness eta Kolovneren aurretik. Euskaldunei dagokienez, lehena David López dugu 17. postuan, Egoi Martínez 20. postuan dago eta Gorka Berdugo 22. Taldekako sailkapenean Kais d'Epargne da lider, Euskaltel Euskadi 12 segundora du eta Likigas 40. Gaur beraz, garaipen handia lortu du Kais d'Epargneko Luis León Sánchezek Ataungo helmugan. Aurten 5 garaipen lortu ditu Murtzeko txirrindulariak, aipagarrina nola ez Parisen Nizan lortutakoa izan da. Dena den Luis León Sánchezentzat ez da aproposegia aurtengo Euskal Herriko itzuliko ibilbidea. Azken eguneko erlojupekoak ez dio eta inungo mesederik egiten Kais d'Epargne taldeko liderrari. Eta bihar korrituko da Euskal Herriko itzuliko 2. etapa. 2. etapa honek irteera Ataunen izango du. Ataun Bilatuerta 164 kilometro, Lizarrusti, Lizarraga, Etxauri, Girgilau, Maineru eta Lezango gainak gainditu ostean. Da 52 txirrindulari batu dira Ataunen irtera puntuan Euskal Herriko itzuliko 2. etapari hasiera emateko asmoz. Alberto Contador ikusi dugu, irrifartsu, etapa gaurkoan etzen arriskutsua favorituentzat, eta hori bazekiten irten aurretik 164 kilometro zituen 2. etapa honek, Ataunen atera eta Bilatuertan amaituz. Lizarrusti, Lizarraga, Etxauri, Girgilau, Maineru eta Lezango gainak genditu behar izan dituzte txirrindulariek helmugara iritsi orduko.
Lasterketa buruan, liderraren taldea Kais Deparn lasai asko, hartu du lasterketak lehen mendaterantz, Lizarrustirantz, eta jakina zen hainbat txerrindulariek aurrea hartu nahiko zutela, tropeletik ospa egitea izango zutela helburu eta horrela gertatu da. Dena den Lizarrusti pasatzerakoan pankartapetik lehena Aitor Hernandez izan da. Euskadi taldeko txirrindulariak eutsi egin dio, beraz mendiko sailkapenari. Puntuak lortu ditu Lizarrustin esan bezala eta horri esker eta amaieran oraindik ere mendiko sailkapeneko liderra zen bera. Lasterketa Nafarroan sartu denean eta Lizarragarantz jo dutenean txirrindulariek eraso bizian aritu izan dira, esan bezala tropeletik alde egin guran. Bi gizonek lortu dute gauza hori egitea, Yuri Trofinov eta Rein Taharamaek. Hor ditugu Boiges taldeko txirrindularia eta Kofidisekoa. Bi hauekin bat egin dute Bauko Mollema, Rabobankekoa eta Manuel Vázquez Contempolis Ampo taldeko txirrindulariak. Atzean lasaitasuna zen nagusi. Lau gizon horiek oso atzean zeuden sailkapen nagusian. Mollema zen arriskutsuena, baina 42 segundora zegoen sailkapen nagusi horretan eta beraz lasai asko hartu du tropelak lau gizon hauen ahalegina. Oraindik ere, lehen aipatutako biak aurretik, baina berehala hurbildu zaizkie Mollema eta Vázquez. Laukote bat beraz, lasterketa buruan, Lizarragarantz abiatzerakoan. Atzean tropela lasai asko. Oraindik 2 minutuko aldea ez zuten lau gizon hauek, baina jakina zen bidea egiten utzi egingo zietela. Taharamae izan da azkarrena, Lizarrako gainean Vázquez bigarren postuan pasatu da, Mollema izan da hirugarrena eta Trofimov laugarrena. Tropela esan bezala 2 minutu eskasera pasatu da pankartapetik eta tropelaren buruan Aitor Hernandez izan da lehena. Hor ere puntuak lortu ditu beraz Euskaltel Euskadi taldeko txirrindulariak. Lizarraga pasa ondoren Etxaurirantz jo du lasterketak. Pizkanaka abantaila handituz joan da eta horrela 54 kilometrorako 7 minutu eta 53 segundoko aldea zen laukoteak tropelari ateratzen ziona. Arduratzen hasi dira pixka bat tropelaren buruan talde indartsuenak eta beraz pizkanaka jeisten joan da diferentzia hori, denbora diferentzia hori. Lehen orduan 35 kilometro bete dituzte buruan ziren txirrindulariek eta bigarrenean ostera 38. Abiadura etzen oso handia, baina tartea bai, aurreko laukotea eta tropelaren artekoa. Etxauriko gainatik berriz ere lehena Rein Taharamae izan da, Manuel Vázquez bigarrena eta Yuri Trofimov hirugarren postuan pasatu da pankartapetik. Euri ere ageri izan da, hor ditugu aterkiak eta zaleak txirrindulariak txalotu guran. Eta hona hemen laukotea Etxauritik pasatzeko unean. Lasterketa bere erdira iritsi denean, 6 minutu eta 55 segundoko aldea zen laukotea eta tropelaren artekoa. Tarte horretan mugitu izan dira hainbat kilometrotan, aurrean akordioa zegoelako lauren artean eta atzean ostera Kais Deparnek ez zuen laguntza handiegirik lortzen eta Luis Leon Sánchezen lagunek ez zuten nahi
indar gehiagirik alperrik altzea. Lasterketak Girgila orantz jo du eta bertotik berriz ere lehena Taramae izan da. Mollema pasatu da bigarren postuan eta Vázquez hirugarrenean. Mainerurantz hartu dute, handik ere diferentzia handiekin pasadira lau gizonak eta Lezaun igotzen bik aurrera jo dute. Taramaek eta Trofimovek hain zuzen ere. Beste biak atzean geratu dira. Lezaun helmugatik 21 kilometrotara zegoen eta 26 bat falta zirela ospa egin dute bi gizon hauek. Etapa irabaztea nahi zuten hor nunbait. Tropela gero eta gertuago zuten, 24 kilometro falta zirela, 3 minutuko aldea ateratzen zion bikoteak tropelari. Bien artean borroka izan da eta errusiarrak erakutsi du estoniarra baino indartsuago zegoela. Ahalegindu da, Trofimov atzean uzten Taramae, honek harrapatu egin du, bere lehen ahaleginean, baina helmuga oso gertu zuela berriz ere Trofimovek aurrera jo du eta hor bai ezin izan duela Taramaek ezertxo ere egin. Etapa garaipena nahi zuten biek, baina Trofimovek erakutsi du beste baino gehiago dela. Horrela, helmugarako 2 kilometro terdi falta zirela, aurrera jo du eta Taramaek ezin izan du Trofimov berriz ere harrapatu. Eta beraz, txirrindulari errusiarrak besoak altzatu ditu bilatu ertako helmugan. Bigarren postuan sailkatu da 5 segundora Taramae eta tropela minutu bat eta 10 iritsi da helmuga honetara. Esprinean azkarrena Swift izan da. Beraz, bilatu hortan irabazle Trofimov. Hor dugu, txirrindulari errusiarra garaipena ospatzeko unean. Kilometro asko egin ditu alde eginda eta merezita irabazi duela esan dezakegu. Sailkapena honako hau izan da. Trofimov, Taramae, Swift, Albasini eta liderra Luis León Sánchez 5. postuan sailkatu dena. Hor dugu, bigarren etapako irabazlea Yuri Trofimov. Sailkapen nagusian, esan bezala Luis León Sánchez jarraitzen du lider, Kolovn eta bigarrena, Pinok, Nes eta Samuel Sánchez dago 5. postuan. Luis León Sánchezek bihar ere horiz jantzita atera beharko du 3. etaparen hasieran. Mendiko sailkapenean Aitor Hernandezek 33 puntu ditu, 24 Taramaek eta Vázquezek 14. Tarteko helmugetan Manuel Vázquez da liderra 6 punturekin, 6 puntu dituzte baita be Gorka Izagirrek eta Yuri Trofimovek. Puntukako sailkapenean Sánchez doa lehena, Luis León, 17 punturekin, 31 Trofimovek eta Taramaek 23 ditu. Egoi Martinez da lehen euskalduna, David López jarraian eta Gorka Berdugo gero. Taldeka, Kaiz de Parn, Euskaltel Euskadi eta Likigas. Biharko etapa 3. izango da, bilatu hortan atera eta arraten amaituz. Azazeta, Karabieta, Isua, San Miguel eta berriz Isua genditu beharko dute txirrindulariek helmugara iritsi orduko. Etapa erabaki horra izan daiteke. Herriko txirrindulari itzuliko 3. etapan 158 txirrindularik hartu dute irteera bilatu hortan. 172 kilometro terdi zituen etapak bilatu hortan atera eta arraten amaituz. Gaur bai, gaur favorito nagusien eguna zen, etapa oso gogorra izan delako. Azazeta, Karabieta, Isua, San Miguel eta Isua. Arratekin amaitu da beraz etapa eta itzulia irabazteko favorito ziren guztien arteko lehia ikusteko aukera izan dugu azken kilometrotan. Esan bezala 158 txirrindulari atera dira bilatu hortan eta berehala erasora jo dute bi txirrindularik Garate eta Etxarrik, baina tropelak harrapatu egin ditu 7. kilometrorako. Azazetan Rein eta Aramae izan da lehena, Eshop 2. eta Manuel Vázquez 3. Etapako lehen mendatea zen, Azazetakoa, eta 79. kilometroan gizon hauek aurrera jo dute.
Inigo Cuesta, Alexander Bocharov, Rinaldo Nocentini, Yukiya Arashiro, Johan Schopp, Linus Gerdeman eta Javier Mejiasek. Sailkapen nagusiari begira, Alexander Bocharov zegoen 42 segundora, gainontzeko guztiak ez ziren batere arriskutsuak eta berehala diferentzia egitea lortu dute. Horrela, 81. kilometroan, 3 minutu eta 23 segundoko aldea zegoen aurreko taldetxotik tropelera. Tropelaren buruan, behin eta berriz lanean Astana taldea. Astanak Alberto Contadorrentzat egin du lana eta egia esan asmatu egin du gaurko honetan. Karabietarantz jo du lasterketak eta bertotik lehena Inigo Cuesta pasatu da. Johan Schopp izan da bigarrena, Bocharov eta Gardemans. Tropela 2 minutu beranduago iritsi da Elgetara. Elgetatik Eibarrera ietsi eta gorantza, Ixuarantza. Gaurkoan esan bezala Ixuatik birritan pasatu dira eta gorantza. Hasi direnean, Nocentini eta Schoppek aurrera jo dute, iesaldiko gainontzeko gizonek ezin izan dute hauen erritmoan jarraitu, eta atzetik zetorren tropelak irentsi egin ditu gizon guzti horiek. Lasterketa beraz, Ixuarantza zijoala honela zegoen. Aurretik Schopp eta Nocentini, eta atzetik lanean Astana tropelaren buruan. Jende asko batu da gaurkoan arrateko igoera honetan, eta txalo artean igo dute beraz txirrindulariek. Hor dugu, Astana taldea lanean esan bezala tropelaren buru horretan, ez du erritmo biziegia jarri lehen igoera honetan, baina min egin du. Eta hemen ditugu aurreko biak Ixuatik pasatzerakoan, Nocentini eta Schopp. Tropela 59 segundora pasatu da pankartapetik. Tropelaren buruan David López, Kais Depargne taldeko txirrindularia, Barakaldokoa hain zuzen ere. Lasterketak Etxebarrian antze hartu du, esan bezala, 2 gizon aurretik, Nocentini eta Schopp, eta tropela 59 segundora. Samiglo gainatik, Nocentini izan da lehena, Schopp bigarrena, eta tropela 54 segundura zegoen. Eta helmugarako 11 kilometro besteri falta ez zirela, tropelak irentsi egin ditu bi ieslariak. Hortxe hasi da gaurko benetako borroka. Chris Hornerrek gogorrekin dio lanari, tropela erabat hautsi puskatu zatitu egin du, eta Luis León Sánchez atzean geratu da. Kais Depargne taldeko liderrak ezin izan dio eutxe erritmo honi. Chris Horner aurrean eta bere gurpilera Alberto Contador. Hor dugu, Luis León Sánchez pixkanaka atzean geratuz. Eta helmugarako 5 kilometro falta zirela, erasora jo du liderrak Alberto Contadorrek. Cadel Evans saiatu da bere gurpilera jartzen, baina alperrikako lana izan da. Australiarrak ezin izan dio eta eutxi Alberto Contadorri. Alberto Contador genuen beraz lasterketa buruan, eta atzean talde txiki bat eratu da. Bertan ziren Cadel Evans, Cunego, Coulomb eta Samuel Sánchez. Hori zen lasterketa. Hor dugu Alberto Contador, gogor, indartxu, bazekien etapa eta lidergoa berarentzat zirela. Eta atzean pixkanaka talde txiki bat eratuz joan da, eta esan bezala bertan zeuden Cadel Evans, Cunego, Coulomb eta Samuel Sánchez. Askoz ere atzerago Luis León Sánchez. Gaurkoan itzulia galdu egin duela esan dezakegu Kais Depargne taldeko txirrindulari murtziarrak. Izan honek ostera pauso handia eman du zailan itzuli hau irabazteko. Atzetik berriz ere erasora jo nahi izan du Cadel Evansek, baina ezinezkoa gertatu zaio Contador harrapatzea. Atzetik esan bezala beste 3 gizon, Coulomb, Samuel Sánchez eta Cunego. Dena den Cunego geratu egingo da, pixka bat gorago, eta bien bitartean hor dugu
mendiko pankartapetik pasatzeko prest Alberto Contador indartsu sasoian da Astana taldeko liderra eta eskura du aurtengo Euskal Herriko itzulia. Alberto Contador beraz lehen postuan, oso gertu zetozen gainontzeko favorituak, baina abantaila desente zuen helmugan besoak altzatzeko eta lidergoa eskuratzeko. Esan bezala, Kunego atzean geratu da, eta Alberto Contadorrek ostera atzera begiratu gabe, helmugarantza abiatu da. Bazekien etapa handia irabazi behar zuela gaurkoan. Harrapatu egin dute Cadel Evans, esan bezala Samuel Sánchez eta Kulomek, eta hor dugu Alberto Contador arrateko helmugara iristeko garaian. Etapa bikaina egin du Alberto Contadorrek, 4 ordu, 16 minutu eta 29 segundo behar izan ditu arrateko gainean garaipena eskuratzeko. Garaipena eta lidergoa 9 segundora sartu dira Evans, Samuel Sánchez eta Coulomb. Kunegok 28 galdu ditu eta Luis León Sánchezek 36. Ez da denbora tarte handiegirik izan, favorituen artean, baina segurenik nahiko izango dira 9 segundu horiek Alberto Contadorrentzat. Cadel Evans, Samuel Sánchez eta Toni Coulomb 9 segundura ditu eta Damiano Cunego 28. Bueno, pues las diferencias han sido mínimas, ¿no? Y bueno, ahora únicamente pues habrá que tratar de estar lo mejor posible, intentar controlar un poco la carrera de cara a llegar en estas condiciones a la contrarreloj final y bueno, la contrarreloj jugárnosla, ¿no? Horiz jantzita atera da beraz Alberto Contador arratetik, etapa eta lidergoa. Hor dugu sailkapen nagusia. Contador lehena, Samuel Sánchez bigarren postuan, Cadel Evans, Toni Coulomb 9 segundora eta Damiano Cunego 28. Mendiko sailkapenean ostera, ez da aldaketarik Aitor Hernandezek eusten dio lidergoari 33 puntukin, Taramaek 27 ditu eta Xopek 24. Tarteko helmugetan Manuel Vázquez doa lider 9 punturekin, Gorka Izagirrek 6 ditu eta Trofimovek beste 6. Puntukako sailkapenean ostera, lidergoari eusten dio Luis León Sánchezek 46 punturekin, Samuel Sánchezek 36 ditu eta Juri Trofimovek 31. Euskaldunei dagokionez, Egoi Martínez doa malogarren postuan, minutu bat eta 12 segundora, denbora berean dago David López eta Gorka Berdugo 3. postuan dugu. Taldekakoan, Kaiz de Parñek jarritzen du lidergoan, Euskaltel Euskadi 46 segundora dago eta Likigaz 49. Bihar 4. etapa korrituko da. Euskal Herriko itzuliko 4. etapa hau, Eibarren aterako da eta Gueñesen amaituko da 161 kilometro, Areitio, Urkiola, Bikosgana, Garate, San Cosme, Umaran eta Bezi gainditu ostean. Euskal Herriko itzuliko 5. etapa jokatu da gaur, Gueñesen hasi eta Zailan amaitu 169 kilometro, Bizkaiko enkarterrietatik 140 txerrindulari izan dira irteeran. Hona hemen ibilbidea, Eskritteubal, Eskrita, Bezi, Umaran, Bezi eta Bezi. Ibilbide gogorra, astuna eta esan bezala 169 kilometro zituen 5. etapa honek. 140 txerrindulariak atera dira, gaur esan beharra dago, txerrindulari ugari erretiratu egin dela, 54 hain zuzen ere, eguraldia ez dute lagun izan, eta hotzaren eraginez, hainbat txerrindularik lasterketa bertan behera ustea erabaki dute. La Eskrita igotzen lehen aldiz, 30. kilometroan gutxi gora bera, Joaquin Rodríguez, Raimi Taramae, Egoi Martínez, David López, Andrea Noé, Cristian Vanberger, Jesus Hernández eta Pieter Beningek aurrea hartu dute atzean, tropelaren buruan lanean jotake lideraren taldea, Astana. La Eskritatik lehena Reinta Aramae izan da, bigarrena Nibali, Egoi Martínez jarraian eta Aitor Hernández. Hor lortutako puntu esker, Reinta Aramaek lidergoa eskuratu du mendiko sailkapenean. Tropelak irentsi egin ditu aurreko txirrindulari guztiak
La Eskritatik pasa aurretik. Ubai igotzen ostera, Joaquin Rodríguez, Egoi Martínez, Andi Eslek, Fanberger, De La Fuente, Moncutie eta Monfortek jo dute aurrera. Kontutan izan behar da, Joaquin Rodríguez 54 segundora kokatuta zegoela sailkapen nagusian eta beraz gizon arriskutsua zela Alberto Contadorrentzat. Ubaleko mendatetik David Moncutia izan da lehena, Andi Eslek bigarren, Egoi Martínez, Fanberger, De La Fuente, Joaquin Rodríguez eta Monfort taldea 52 segundora pasatu da bertatik. Berriz ere, lasterketak La Escritarantz jo du. Tropelaren buruan, behin eta berriz lanean jotake Alberto Contadorren gizonak. 72 kilometroan, minutu bat eta segundo biko aldea ateratzen zion aurreko zazpikoteak tropelari. Dena den, Astanak lasai hartu du bere lana, oraindik kilometro asko falta ziren eta zailako helmugara iristeko. 78 kilometroan zegoen kokatuta, La Escrita bigarren aldiz pasadutenean, eta hor azkarrena Moncutia izan da, De La Fuente jarraian, Joaquin Rodríguez eta Maxim Monfort. Tropela minutu bat eta 25 segundura pasatu da pankartapetik. Lasterketaren bigarren orduan, txirrindulariek 36 kilometro bete dituzte. 86 kilometroan ostera 55 segundoko aldea zegoen aurreko taldea eta tropelaren artean. Ordugu bien bitartean, tropela La Eskritatik pasatzerakoan. Bezirantz hartu du lasterketak jarraian, beziko gaina 3 aldiz ganditu behar izan dute gaurkoan txirrindulariek. Lehena, etapako 82 kilometroan kokatuta zegoen eta abantaila minutu bat eta 19 segundokoa zen aurreko zazpikotea eta tropelaren artean. David Moncutia izan da lehena bertan, Maxim Monfort eta Joaquin Rodríguez 3. postuan pasatu da beziko gaina hortatik. Tropela esan bezala minutu bat eta 19 segundu beranduago heldu da bertora. 116 kilometroan urrengo mendatea zuten txirrindulariek Umarango gaina. Hau ere, 3. mailakoa. 7 gizon aurrean eta tropela atzetik. Minutu bat eta 55 segundora pasatu da Umarango gainatik tropela. Egoi Martínezek lortu ditu Umarango gainan 3 puntuak, Monfort izan da bigarrena eta Joaquin Rodríguez 3. Akordioa zegoen aurreko gizonen artean lanerako eta nabaritu izan da. Atzean tropelaren buruan behin eta berriz lanean bakarrik Astana taldea. 41 kilometro falta zirela, berriz ere Bezirantz hartu du lasterketak. Tropeletik Noe eta Efinkimek alde egin nahi izan dute eta lasterketa honela zegoen. Aurretik aipaturiko 7 gizonak 44 segundora Noe eta Efinkim eta tropela minutu bat eta 6 segundora. Bezitik lehena Egoi Martínez izan da, Joaquin Rodríguez pasatu da bigarren postuan eta Andi Eslek 3. helmugarako 35 kilometro eta 700 metro falta ziren eta esan bezala tropelak harrapatu irentsi egin ditu aurreko gizon guztiak. Ordugu aurreko taldea Bezitik pasatzerakoan eta esan bezala 44 segundora Noe eta Efinkin, tropela minutu bat eta 6 segundora. Jetxieran tropelak harrapatu egin ditu aurreko gizonak eta salto egin duena berriz ere Efinkin izan da. Efinkinekin bat egin du Banotik eta beraz lasterketa honela genuen helmugarako 27 kilometro falta zirela. Banoti eta Efinkin aurretik eta 12 segundora tropela. Zailatik pasatzerakoan 24 kilometro falta zirela helmugarako 27 segundoko aldea zen. Joaquin Rodríguezek une horretan lasterketa uztea erabaki du. Marko Pinotik ere aurrera jo nahi izan du, tropeletik ospa eginez,
eta beraz une batez 3 gizon izan ditugu lasterketa buruan. Banoti, Pinoti eta Effinkim. Hor dugu hirukotea lasterketa buruan eta atzean tropelean lanean jotake Astana taldea. Effinkim, Pinoti eta Banoti. Banoti atzean geratuta, bezirantz igotzen hasi direnean, eta beraz lasterketa buruan bi gizon hauek genituen Pinoti eta Effinkim. Beziko gainatik beraz lehena Marko Pinoti izan da. 27 segundora pasatu da bertotik Effinkim eta 35era tropela. Hor dugu Marko Pinoti 2003an Euskal Herriko itzulian etapa bat irabazi zuen gizona. Gara jartan Lamprain Zebilen eta Donestebeko etapa lortu zuen Marko Pinotik. Bezetik pasa ostean eta 35 segunduko aldea zuela ikusirik borroka latza izan du Marko Pinotik etapa irabazteko, baina azkenean gailendu da. Lortu du bere helburua. Atzean tropelean gizon indartsuenak elkarri begira joan dira azken kilometrotan. Denek biharko erlojupekoaren zai geratu dira. 8 segundoko aldea dago favorito nagusienen artean eta ikusi beharko da bihar zer gertatzen den. Bien bitartean gaur zailan Marko Panotik lortu du garaipena. Tropela gertu izan arren ez du estutasun handirik pasa txirrindulari italiarrak zailan besoak altzatzeko. Hor dugu tropela eta hor irabazlea. Marko Panoti labordu 15 minutu eta 56 segundo behar izan ditu etapa burutzeko. Enes Wiff izan da bigarrena, Gabatzi, Nez eta Frolinger jarraian. 19 segundora helmugaratu da tropela. Eta bertan ziren favorito guztiak. Gaur beraz, zailan txirrindulari italiar batek eskuratu du garaipena. Marko Pinotik hor dugu besoak zerura altzatuz helmugaratzeko unean. Sailkapen nagusian ez da aldaketarik eta Alberto Contadorrek eusten dio lidergoari. 8 segundura ditu beste 3 txirrindulari, Samuel Sánchez, Evans eta Kolom. Tarama eta liderra mendiko sailkapenean Aitor Hernández eta Chopin aurretik. Tartekako helmugetan Egoi Martínez da lider berria. Puntukako sailkapenean Wayne Sweet, Luis León Sánchez eta Samuel Sánchez. Euskalduni dagokionez Egoi Martínez, David López eta Gorka Berdugo. Eta taldekako sailkapenari dagokionez ez da aldaketarik. Keiz de Parnie jarraitzen du lider, Euskaltel Euskadi 57 segundora eta Lekigoaz 59. Bihar 6. eta azken etapa korrituko da 24 kilometro erlojoaren kontra. Zailan atera eta zailan amaituz. Avellaneda eta Herrera genitu beharko dute txirrindulariek helmugara iritsi orduko. Hogeita 4 kilometroko erlojupekoak eman dio amaiera Euskal Herriko itzuliari, zailan hasi eta zailan amaituz. Bazirudien 4 gizonen arteko borroka izango zela gaurkoan zailan, baina ez da horrela gertatu hasieratik Alberto Contadorrek bere nagusitasuna erakutsi baitu eta erlojupekoan. Esan bezala 24 kilometro zituen Alberto Contador izan da azkena ateratzen zailan eta 5. kilometrorako argi zegoen bere izango zela irabazlea. Alberto Contador lanean aurretik gainontzeko txirrindulari guztiak. Astana taldeko liderrak ez du inongo arazorik izan lasterketa kontrolatzeko. Euskal Herriko itzulia erraz irabazi duela esan dezakegu. 5. kilometroan Contadorrek 2. postuan pasatu den gizonari, hau da Toni Koloni, 5 segundoko aldea ateratzen zion. Cadel Evansi ostera 16 eta Samuel Sánchezi 24. 12. kilometroan, hau da gaurko erlojupekoaren erdia betetzerakoan, Alberto Contadorrek 18 minutu eta 52 segundotan geratu du kronoa. Hau da,
Toni Kolonek baino 33 segundo gutxiago behar izan ditu lan erdiak egiteko. Samuel Sánchez 45 segundotara pasatu da eta Evansek minutu bat eta 13 segundo galdu ditu esan bezala 12. kilometroan. Orduko, liderra eta irabazlea 26 urteko txirrindulari handia. Arraten irabazi ostean 8 segundoko aldea lortu zuen Eibarren eta gaurkoan hautsi egin du kronoa, hautsi egin du lasterketa. Erraz irabazi du Alberto Contadorrek eta honela aurten ere Euskal Herriko itzulia berarentzat izan da. 21 minutu eta 59 segundo behar izan ditu 24 kilometroak betetzeko. Oso lasterketa ona egin duela esan beharra dago. Bigarren postuan sailkatu dena gaurko etapan eta sailkapen nagusian ere bigarren amaitu duena Toni Kolom izan da. Katusha taldeko txirrindulariak lasterketa ona ederra egin du, baina ezin izan du esertxo ere egin Alberto Contadorren aurkako borrokan. Ordugu Toni Kolom mundu guztiak zekien lasterketa aproposa zela gaurkoa, ibilbide ona zela, erlojupekoarena berarentzat, eta argi zegoen gerra emango zuela. Baina gaur esan bezala Alberto Contador beste maila bateko txirrindularia dela ikusi da, eta beraz bigarren postuarekin konformatu behar izan du Katusha taldeko txirrindulariak. Borroka beraz Toni Kolom eta Samuel Sánchezen artekoa izan da. Bietariko nor izango zen sailkapen nagusiko bigarrena izan dute jokoan eta hor erraz nagusitu da Kolom. Esan bezala, Toni Kolomek 12. kilometroan Contadorre baino 33 segundo gehiago eman ditu, baina alata guztiz ere lasterketa bikaina egin duela esan dezakegu. Helmugan gutxituz joan da, diferentzia hori, hor dugu Toni Kolom helmugaratzeko unean, eta esan bezala helmugan sailkapeneko bigarrena izan da gaurko etapan, eta Alberto Contadorrek baino 22 segundo gehiago eman behar izan ditu zailako erlojupekoaren 24 kilometroak betetzeko. Bikain beraz Toni Kolom gaurkoan. Zertxo bai gehiago espero zen gizon honengandik Samuel Sánchez dugu. Zailan korretzen zuen gaurkoan eta inguru hori ederki asko ezagutzen du Asturiarrak, baina hasieratik ikusi da etzebilela ondo. Etzegoela Toni Kolom eta Alberto Contadorren mailan. Bere etxean korritzen zuen gaurkoan Samuel Sánchezek eta egia esan errepide inguruan zebilen jendeak, zaletu guztiek zertzo baiten gehiago espero zuten, baina gaurkoan ere ezin izan du bere asmo hori bete. 12. kilometroan Contador baino 45 segundo gehiago eman bat ditu, amaieran horrela geratu da, 45 segundora, baina esan bezala Kolom bera baino gehiago izan da, eta beraz sailkapen nagusiko 3. postuarekin konformatu behar izan du Euskaltel Euskadi taldeko liderrak. Ez du lasterketa txarra egin, baina gehiago espero genuen. Eta gaur lasterketa txarra egin duena gizon hau izan da. Cadel Evans bazirudien sailkapen nagusiko lehen postuaren bila atera behar zuela, Sailans Loto taldeko liderrak, baina ez da horrela gertatu. Sailkapen nagusian Alberto Contadorrengandik 8 segundora zegoen Cadel Evans, eta gaur erlojupekoan aukera ona zuen aurre egiteko Astana taldeko txirrindulariari, baina lan erdiak egiterakoan ikusi da etzebilela bat ere ondo. Minutu bat eta 13 segundo galdu ditu 12. kilometroan, eta beraz podiuma ere bertan bera utzi behar izan du. Azkenean, Cadel Evans sailkapen nagusiko 4. postuan sailkatu da.
irabazlearen gandik minutu bat eta 33 segundora. Ezan bezala, Tade Levansek gaur helmugan minutu bat eta 25 segundo galdu ditu eta lehendik galduta zituen beste 8 kontutan hartuz, laugarren postuan amaitu du Tade Levansek minutu bat eta 33 segundora. Luis León Sánchez dugu hor irudietan 35 segundo galduta zituen aurreko egunetan, arraten hain zuzen ere, eta beraz podiuma oso zaila zuen Kaix Deparnieko liderrak, baina alata guztiz ere gaur ez du bere lana larrondo bete. Hor dugu lan erdiak egin dituenean, minutu bat eta 15 segundo galdu ditu hor, kontadorregaz alderatuz, eta helmugan ostera minutu bat eta 13 segundora iritsi da sailkapen nagusian, 5. posturaino igondu Luis León Sánchezek eta hor dugu etapa irabazlea. Alberto Contador, gustora gizona, etzenez gutxiagorako etapa eta itzulia. Alberto Contador, Toni Colom 22 segundora, Samuel Sánchez 45, Roger minutu bat eta 9 segundora eta Luis León Sánchez minutu bat eta 13 segundora. Hori etapari dagokionez, sailkapen nagusian ere bere izan da eta irabazlea Alberto Contador, Astana taldeko liderra. Eta sailkapen nagusi honetan, Toni Colom bigarren postuan sailkatu da 30 segundora, Samuel Sánchez hirugarrenean 53ra, bat eta 33 galdu ditu Tade Levansek eta Luis León Sánchezek bat eta 58. Hor dugu podiuma. Alberto Contador, Toni Colom eta Samuel Sánchez. Pozik zegoen Alberto Contador itzulia amaitu ostean. La verdad que de salida era muy difícil coger ritmo, pero bueno, sí que es verdad que una vez hemos empezado a subir el repecho de la Avellaneda ya me he empezado a encontrar bien, me han empezado a dar referencias que eran muy buenas y bueno, me he dedicado más o menos a mantener como podía, pero bueno, sabía que iba a ser exigente hasta el último momento, además estaba un poco la duda de la lluvia, pero muy contento. Es un cara a cara, por así decirlo, y bueno, han sido superiores y bueno, hay que felicitar y bueno, esto es deporte de competición, deporte de élite, y hay que asumirlo como viene, ¿no? No es una derrota, por lo menos estamos en el podio. Mendiko sailkapenean Rein Taramaek irabazi du 37 punturekin, Aitor Hernández bigarren izan da 55ekin eta Cristian Valdebelde hirugarrena 21ekin, Monkuti eta Egoi Martínez jarraian. Tarteko helmugetan Egoi Martínez izan da irabazlea 6 punturekin, Juri Trofimovek ere 6 puntu ditu, baina bigarren postuan sailkatu da eta Valdebelde 5 eta hau hirugarrenean sailkatu da. Puntukako sailkapenean Samuel Sánchez izan da irabazlea 61 punturekin, Alberto Contadorre 59 izan ditu eta Luis León Sánchezek 58. Erruifek 50 eta Ginesek 37. Euskaldunei dagokionez David López izan da lehena 3 minutu eta 39 segundura, Egoi Martínez 4 segundo bakarrera eta Gorka Berdugo 5 eta 18. Taldekako sailkapenean berriz, Kaix Deparniu taldea izan da irabazlea 72 ordu 35 minutu eta 14 segundorekin. Euskaltel Euskadi segundo bakarrera geratu da eta Liquigas 39.